Plan guztiak Gipuzkoako pasaportean dituzu. Gipuzkoa Turismoa. Kaixo, egun on guztioi eta ongi etorri gure prentsa agerraldi honetaran. Ez nago bakarrik ikusten duzute, ez? Gurekin gaur oso prentsaurreko partekatu bat izan nahi duelako, gaur aurkezten dugun ekimen honen atzean jende asko dago, jende askok egin dugu lan, elkarlanean aritu gara, eta gaur hemen nirekin, egun on guztioi, ze moduz? Ez dakit, bai, ez dute, ikusten zute hor daudela, gure lurraldeko agentzi, komarkal eta turismoko bulegoko ordezkari asko eta asko, ez daude aski danak, baina gaur gurekin, ekimen hau aurkeztera etorri gea, danok bat eginda, eta udarari begira, gaur Gipuzkoako Foru Aldundiak eta esan bezala turismoko bulegoko ordezkariak, udal zinegotzi, alkate, mankomuniade, agentzi komarkalak, danak bat egin dugulako ekimen honetan, danok bat egingo dugulako, esan bezala uda honetan dugun ekimenaren inguruan. Gaur Gipuzkoa pasaport, aurkeztu nahi dizuegu, pasaporte bat aurkeztu nahi dizuegu, eta esan bezala, gurekin, eskualdeko turismoko ordezkariak gain, baita daude, influencer, talde bat ere etorri dira gurekin, bai? Udara honetan eta gure ekimen honetan ere bere biziko garrantzia izango dutelako sareak ikusiko duzuten bezala eta gurekin ere hemendik, Mikel Makala dago, kanpaina hontako udako abestiaren konpositorea, abestiaren egilea, hemendik dabil. Guk zer nahi dugu eskuartean daukazuten pasaporte horrekin? Pasaporte bat hau azken batean da gonbidapen bat. Gonbidapen bat egin nahi diegu gipuzkoar guztioi, uda honetan, oso ezohiko uda honetan, gure lurraldeak eskaintzen dituen plan eta esperientzi guztiak bizitzeko. Hortaz, gonbidapen bat da, aukera bat da, ezohiko udara honetarako. Gipuzkoan altxor asko dauzkagu, toki oso berezi asko dauzkagu, eta benetako altxor guzti horiek ere gainera dauzkagu etxetik oso gertu. Hortaz, ezin une berezi honetan, ezin hobea ikusten dugu, nola ez, horiek guztiak ondo ezagutzeko udara honetan. Ekimen hau oso apostu sendoa da, ez da bakarrikan Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekimena ikusten duzuen bezala, eta gu nahiko genuke ekimen honekin gure lurraldeko sektore turistikoaz gain, merkataritza, ostalaritza eta lehen sektorea ere suspertu. Erantzun kolektiboa behar dugu denon artean mamitu. Erantzun kolektiboa eskatzen du une kritiko honetan. Eta ulertzen dugu, pasaporte hau badala tresna bat, hori egiteko, ez? Partekatzeko uda honetan hainbat eta hainbat plan. Beti ere, Gipuzkoarrok, egin dugu turismo eredu iraunkor eta orekatu baten alde. Eta hori ere uda honetan mantendu nahi dugun konpromisoa da, hautua da. Hortaz, berriro diot, ekimen honekin ere guk kalitatezko turismoaren alde egingo dugu, nortasun propioa duena, iragarkian ikusi dan bezala, masifikaziorik gabekoa, lasaia eta batik bat udara hontan segurua. Segurua, eta hortarako ere hainbat eta hainbat neurri hartu ditugu denon artean, landu egin ditugu eta nola ez martxan abian jarri. Pasaporteak honako edukiak ditu. Alde batetik eskualdeko turismoko eragileekin, beraien laguntzarekin, 50 plan landu ditugu, proposamen bat da, plan asko daude gure lurraldean, baina guk, horietatik, guzti horietatik, 50 plan eskaintzen ditugu. Lurraldeko argazki ederrak egiteko ere txoko batzuk ere planteatzen ditugu. Bai, hortaz, lurraldeko argazki erakargarrienak nun egin daitezken, txoko horiek guztiak ere, hor jasotzen ditugu pasaporte horretan. Eta edozein. Udan bezala, beti daude abestiak, eta abesti bat ere proposatzen dugu, baina egongo dira beste batzuk, eta nola ez, istorioak ere egoten dira. Istoriak, kontakizunak, eta horientzako ere tarte bat ere eskaintzen dugu pasaporte horretan. Hortaz, pasaporte horretan, izango ditugu altxorrak ikusteko, plan batzuk gauzatzeko, izango dugu baita argazkiak nun egin, hor gonbite bat ere izango dugu, eta nola ez istorioak, abestiak, batek ikusten baldin badu ere, nola ez, badagola txoko bat, eta hor planean ez dana jasotzen, nola ez idazteko eta guri helarazteko beste baterako. Zigiluak jartzeko ere tarte bat ere, egongo da, badago. Gu nahi dugulako pasaporte honekin joku bat ere abian jarri. Gu nahi duguna da pasaporte hori hartu eta lurraldeko txokoak ikusten ari garen horretan ere, saltoki batean, erosteko konpromiso bat ere garbi daukagulako, edo taberna baten, edo jatetxe baten ere bazkari afari bat egin ezkeo, nahiko genukena da, zigilu bat, jartzeko aukera leku bat izatea. Hortaz, pasaporte horrekin, gure poltsikotan, izango dugun pasaporte hortan ere, planak eta, liburuxka bat ere bihurtuko da, nola ez, bizitzen ditugun plan guztiak ere jasotzen duena. Zigilu jartzeko gune horretan, gune nahiko genukena da, nola ez, saltoki, ostalaritzako edo museetako zigilu guztiak ere jasotzea, bertan jasotzea. Gainera ere, argazki eta kontakizun lehiaketak egongo dira, bai? Denok, daramakigu, dagoeneko kamararen bat, gure patriketan. Horiek atera eta esan bezala, aurtengo udaran gure sare sozialak, bere biziko garrantzia izango dute, eta nahiko genukena da horiek guztiak ere kontakizunak, pasaportea, argazkiak horiek danak ere partekatzea sare sozialetan. Kanpainari ere hasiera eman diogu, gaurtik, aurrera, eta, urriaren hasiera arte iraungo du kanpaina, honek. Sariak egongo dira, zozketak egongo dira, eta, nik uste dut ere pasaportea osatzen duten kuadrilla, lagun, kide, pertsona guztiei ere, nola ez, aitorpen sariak ere eskainiko diegu. Hortaz, hauxe da guk, uda hontarako elkarlanean, luzatzen dugun, gonbitea, jokoa, plana. Nik esango nuke inoiz baino gehiago gure etxean bidaiari izateko aukera dugula. Orain behar dugu, denok bat egin, gipuzkoar guztiok bat egin, gure lurraldeko altxor guztiak ondo ezagutzeko, denon artean garalako, indartsu, eta nik azken aldi hontan esaten dudan, bezala, o aipatzen dudan bezala, hiruka dauzkagu horiek, ondo garatu beharrak. Konfiantza, kontsumoa eta konpromisoa. Hiru horiek ondo uztartuta, bai, ziur naiz, sektore turistikoak ere, gorakada berezi bat izango dula uda honetan. Decía, por tanto, que hoy presentamos el pasaporte de Guipúzcoa. Es una iniciativa de la Diputación Foral de Guipúzcoa, del Departamento de Turismo, junto a las diferentes, oficinas de turismo del territorio, junto a las agencias, comarcas. Ya veis que es un trabajo que lo hemos hecho también con las diferentes asociaciones de hosteleros, de comerciantes. Bueno, todos hemos hecho, entre todos hemos hecho un pasaporte de Guipúzcoa. En verano, otras veces el pasaporte lo hemos utilizado para salir fuera, y hoy lo que proponemos a la sociedad guipuzcoana y, como no, a toda la sociedad vasca, es un pasaporte, ese pasaporte que tenemos todos, para viajar, ser turista, en el propio territorio. Por tanto, un pasaporte para ser turista en el propio territorio, ser viajero en Guipúzcoa este verano. Y lo hacemos de la mano de un grupo de influencers. Las redes van a tener muchísima importancia este verano, porque queremos continuamente ir compartiendo los diferentes planes que pudiera haber en el territorio de Guipúzcoa a lo largo del verano, y para eso también vamos a contar con influencers, que ya andan en el territorio de Guipúzcoa, con los representantes turísticos y, como no, también con la canción que nos propone Mikel Makala, compositor también de la canción que vamos a utilizar a lo largo de esta campaña que hoy ponemos en marcha. Un pasaporte que simboliza una invitación a la ciudadanía guipuzcoana a descubrir el territorio de Guipúzcoa, a descubrir los innumerables atractivos turísticos txokos que tiene el territorio de Guipúzcoa. A poder tener todos planes y poder vivir también experiencias en un verano atípico como el que vamos a vivir. Por tanto, es una invitación de todo el sector turístico del territorio de Guipúzcoa a la sociedad guipuzcoana a que conozca verdaderamente todos y cada uno de los txokos y atractivos turísticos del territorio. Tenemos auténticos tesoros muy cerca de casa. Este es el momento. Este verano es el momento de conocer todos y cada uno de ellos. Y cómo no, apoyando al sector turístico, reactivando la economía también en la medida en que se pueda. El turismo es un sector que en el territorio de Guipúzcoa da trabajo a más de 35.000 personas y ya supone más del 7% del Producto Interior Bruto. Es un sector que avanza en el territorio de Guipúzcoa. Es un sector que necesita ahora más que nunca también del apoyo y colaboración de todos y de todas las guipuzcoanas. Por tanto, se trata de una iniciativa para impulsar el comercio local también, para impulsar la hostelería, nuestro primer sector también, que está siendo duramente castigado en esta situación de crisis y que requiere de una respuesta colectiva. Por tanto, un apoyo para el sector turístico, al comercio, a la hostelería y al primer sector. Este pasaporte va a estar disponible en las oficinas de turismo de todo el territorio, de las más de 30 oficinas de turismo de todo el territorio de Guipúzcoa, y también nos vamos a encontrar con ellos, en los diferentes museos, en hoteles, en restaurantes, en bares. Vamos a ir viendo ese pasaporte, en muchos sitios. Cuando hablamos del contenido, decimos que este pasaporte presenta 50 planes. Pueden ser muchos más, pero vamos con 50 planes que los hemos trabajado con todas las comarcas del territorio de Guipúzcoa, como habéis visto, ¿no? Hay muchos planes, hemos tenido que resumirlos. Hay planes para todos los gustos, mar y montaña, la Guipúzcoa interior y la Guipúzcoa de la costa. 50 planes, 50 txokos para conocer con detalle el territorio de Guipúzcoa. Lugares también donde poder sacarse fotos. Proponemos una serie de lugares que no son los típicos, donde podemos sacar también fotos con amigos y familiares. Dedicamos también un espacio a contar historias, a recoger esas historias de amor que todos hemos vivido también, ¿por qué no? O esos planes que vamos a hacer con nuestros amigos y familiares. Es un pasaporte en el que vamos a recoger fotos, txokos, planes, experiencias, canciones, anotaciones de todo lo que estamos viviendo a lo largo de este verano. Incluye también un lugar para colocar sellos, porque también queremos que sea un pasaporte vivo, que a lo largo del verano, allá donde pasemos, con ese compromiso, con esa apelación que hacemos a ese guipuzcoano, para que por todos aquellos lugares, en esos planes que vamos a seguramente comprometernos a principio de verano, sean de verdad. Y busquemos también, cómo no, ese compromiso a través del sello que nos puede dar un hostelero, un comerciante o un museo, puede ser, ¿eh? Ese pasaporte también veremos que hay concursos, planteamos diferentes concursos, iremos presentando cada una de las iniciativas, pero dos ya adelantamos. Una va a haber un concurso de fotos y también va a haber un concurso de relatos. También queremos animar a que la gente que estamos viviendo una situación atípica, también cuente esas experiencias. Nos hagan llegar también al resto de los guipuzcoanos y guipuzcoanas esas experiencias, esos planes, esas historias de verano. La campaña que damos comienzo hoy va a durar hasta octubre, va a haber novedades, va a tener novedades como pueden ser los sorteos, los premios, los reconocimientos también a las cuadrillas, a las personas que de alguna manera vayan completando este pasaporte. Es un verano atípico, es el momento ahora más que nunca de comprometernos con el sector turístico. Vamos a comprometernos todos los guipuzcoanos y guipuzcoanas en que vamos a salir también de esta reforzados. Es un momento para conocer con detalle todos los atractivos turísticos que tiene el territorio, para hacer planes también diferentes, llevar a cabo también esos planes que los teníamos aparcados de hace tiempo. Y yo insisto, una apelación a las tres Cs, a ese compromiso individual y colectivo, al consumo en la medida en que se pueda y a la confianza de que esta salimos. Hauxe da, gaurkoan esatakoak neuzkanak, hemendik aurrera zuei galderei erantzuteko prest. ¿Qué previsiones tienes para este verano? La verdad es que en este verano atípico, donde también estamos viendo Que de vez en cuando hay picos en relación al COVID, por tanto, observamos que las reservas hay días que van como muy bien, que se van relanzando, y de repente observamos que cuando las noticias son otras o no son las que todos esperamos, pues de repente esas reservas se van congelando, ¿no? Vamos a intentar trabajar duro, y el sector está por trabajar duro, para que lleguemos también a un tipo de reservas en alojamiento, que es la clave, una de las claves del turismo, el alojamiento en apartamentos turísticos, en hoteles, para que la crisis no se adentre en otros espacios que no queremos, pero esperamos librar, en la medida en que se pueda, este verano atípico. ¿Con qué porcentaje de reservas? No me atrevo, no me atrevo, no me atrevo. Ojalá, hemos estado viviendo veranos con porcentajes de ocupación en alojamiento del 90 al 100% y ojalá lleguemos, a un 75%, ¿no? Ya me daría por satisfecho, yo y el sector, por supuesto. Vale. Azkeneko hau. Ze prebisio, ze aurreikuspen? Aurreikuspenak egiteko, oso momentu zailak dira hauek, ez da? Baina bai gustatuko litzaigukena da, ahal dan heinean behintzat ehuneko 75eko, okupazio tasetara iristea, ez? Hori oso pozgarria izango litzateke. Nik badakit beste urtetan ehuneko 100, izan direla zenbait momentutan, horiek seguraski ez ditugu biziko. Guk, edozein kasutan gure promozio ekimenetan ere gaurko hau, gipuzkoar guztioi, zuzendutakoa da, baino beste batzuk ere jorratuko ditugu batik bat estatuan ere kanpaina eta promozio ekitaldi batzuk ere, ekimen batzuk ere burutuko ditugu. Horiek ere, beste modu batean, ez da? Baino gaurko honetan nahiko genukena da azpimarratu zein garrantzia daukan oraingo honetan gipuzkoarrok, euskaldunok azken batean gure lurraldea ondo ezagutzea. Aklaratzearren, erderaz uste dut esan duzula 75, euskeraz hirurogeita bost. Ez, hirurogeita hamabost. Hirurogeita hamabost. Hirurogeita hamabost. Bai, ez, guri gustatuko litzaigukeena da okupazio tasa hirurogeita hamabostekoa izatea baita. Eta zigiluak, ez dakit, dendak, jatetxeek izango dituzte? Bereak, bakoitza bereak. Ah, bakoitzak bereak. Bakoitza berea daukana, hori jarriko du, bai? Orduan guk ikusiko duguna da, udara bukatzerakoan, zuk ze bost herritik, ze bost saltokitik, pasatu zean, eh? Bakoitza bera jarriko du. Batzutan zigilo izango da, bestetan sinadura izango da, berdin zait. Istorio bat, hortikan pasatu zeala, sarearen ziurtagiri bat nahiko genuke, eh? Donostiako udalak tasa turistikoa. Zer? Bai. Donostiako udalak tasa turistikoa, claro, kongelatuta utzi du, ez dala momentua, ez dakit logikoa iruditzen zaizun, o Bai, nik uste momentu honetan, badauzkagula beste lehentasun batzuk, Gipuzkoan, Euskadin, berriz ere sektorea indartu egin beharra daukagu, eta indartzeko momentua da denon konpromisoa, bai? Duguna eskuartean hobetzeko, sendotzeko. Nik uste dut, tasa turistikoa etorriko dala, baina hortarako, beste garai batzuk behar ditugu, beste gune momentu batzuk behar ditugu. Orain ez da garaia, ziur naiz. Bai, no, comparto, sabéis que en el territorio de Guipúzcoa hay un debate y una mayoría para que se ponga en marcha una tasa turística, pero creemos que en este momento, desde luego, compartimos con el Ayuntamiento de Donostia que no es el momento para poner ningún tipo de tributo o tasa. Es el momento para que podamos reforzar y relanzar el sector turístico. Trabajar con ellos de la mano. Pasaportea doan eskuratu ahal izango da edo? Bai, bai. Lurraldeko turismoko bulego guztietan, seguru. Eta hortik aurrera, beste hainbat lekutan, jatetxetan, museotan, eta ahal dugun, leku gehienetan, ezta? Baina, behintzat hasteko turismoko bulegoetan. Dohainik. Pasaporteaz gain, guk ere, garrantzia handia emango diogu, eta hasieran esan dut, sare sozialei, bai? Sare sozialen, dauzkagun perfiletan ere, danok partekatuko ditugulako, txoko bereziak, Txoko berriak, plan edo argazki berriak, bai? Eta horri ere garrantzia eman nahi diote oraingo hontan. Hau da, pasaportea da ekimen bat, gonbidapen bat, baina bizi-bizia dagoena, udara guztian bizi-bizi egongo dana. Behar bada ere, tokatu daiteke momentu batean ere, beste batzuk ez ezagutzea txoko batzuk edo plan batzuk. Abestia da kuñan entzun duguna? Bai. Horiek danak jasoko dituzue hemendikan gutxira, eh? Jarri duguna izan da iragarki luzea, baino txikiago daude, kanpainan ikusiko ditugunak, telebistan, telebista lokal eta ETB-ko kanaletan, eta geroago luzeago bat ikusi duzutena, eta notarekin batera joango zaizue baita abestia eta iragarkiak. Bai? Ba, gozatu udara, zuek ere bai, eh? Eskerrik asko.